Nau aurkezten 0 de enero diskoan niretzako izan dela pixkat figuratiboki nik imaginatzen dut mendi baten igoera eta mendi baten jaitsiera, ez? Egin bardan lan emozionala eta psikologikoa gauza batzuk ondo enkajatzeko, ni bilinaz enkajatzen pixkat, gaina eksposizioa eta ezaguna izatearen, ez? Run hori edo aldaketa hori bizitzan, eta pixkat zela nire aldatu dan, eta nola enkajatu behar izan dudan ondo bizi izateko, ez? Eta pixkat egonaz urte honetan horretan lani, eta disko hau da pixkat horren isla da, eta da mendigoera bat, gailur bat hausnartzeko, eta gero mendi jeitsiera bat sendatzeko. Setlista dago eraikita mendiaren ibilbidean, eta kantu bakoitza dago mendiaren puntu baten, eta kantu bakoitza azkenien bada erantzun bat, momentu konkretu batena, ez? Nik kantuak idazten ditun, eta gero narratiba bat ulertzen duzu, ez da? Kantu hauek zer esan nahi didate. Eta pixkat kantu hauek markatzen zuten bide bat, ibilbide bat, amorroa nola atera, ze puntutan hausnartu, nola hartu perspektiba eta nola itzuli sendatuta. Bateko danetik diskoak, azkenien bada baita ere emozionalki oso anitza da disko hau, prozesu oso baten buelta dalako, eta orduan prozesu oso baten emozio asko dauz, bada igual ezberdinagoa, badagoelako amorru gehiago, badagoelako azerre gehiago beste diskoetan baino, eta gero badago gozotasun hori badago berriro sendatzeko bide hortan. Oso gustora, nik banek isen dantzain nahi nebala, nik egia esan orokorrien dantza asko itnot kontzertutan eta danien, ezta? Baina ez nahi inoiz ezer koreografiatu, eta jaiotz osarekin koreografiatu dugu zirukanta, eta izan da niretzako superinteresgarria berakin dantza master hori jasotzea, izan da amets bat niretzako egia esan.